Jep, ni... Egunon, Joanes naiz. Gaur Pontx Pailazoaren ikusgarri batera gominatzen zaituztet. Laizte jasiko gira, zatuzte. Joanes Etxebeste naiz, 20 urte ditut, Sarataja naiz. Gaur egun pailazoa naiz, ibiltzen naiz Pontx nire pailazoarekin eta Katxipojeta taldean ere Loreren pertsonaia interpretatzen. Gure aurtengo ikusgarriak Denak plazara izena du, eta holtza gainean bi aktore ibiltzen gira, eta gero teknikari batekin eta teknikari laguntzaile batekin ere. Euskal Herrian ibiltzen gira, iparraldean zein hegoaldean. Nahiko kontent uste dut provintzia bakotxean egon naizela, beraz hori ona da. Pontx pertsonaia egia ezan, argi da nire inspirazio iturriak izan direla Katxipojetako Pirritx, Porrotx eta Marimototx, hori dudarik gabe. Eta sortu nuen Pontx pixka bat azkenean da nire izaera duen pertsonaia bat, laguntzen hauena nire gogoak, nire emozioak, nire ideiak transmititzen. Eta dena hamak aldiz biderkatzen, kantatu behar baldin bada, kantatuko du Pontxek atope, nik pixka lotxatiago, edo dantzatu behar baldin bada berdin, zozer gauza, Pontxek pixkat ematen dit aukera gauzaekin jostatzeko, sentimenduekin, egoerekin, jendearekin, begiradekin. Gerran da askatasuna ematen didan pertsonaia bat. Azkenean antzerkiak eta pailazok ere kritika zerbait egiten dugu. Hartzen du beraz hor bada boterea hegemana, inposaketa, aberastasuna, diruaren balioa. Piskat horiak aipatzen dira gai bezala ikusgarrian eta kritika aruntzera ematen dugu dudarik gain. Normalki aski bitxia da ez da ohikoa jatea onditan pailazo izan nahi dut. Aspergarrian nintzen, beti pailazo, beti bideoak ikusten, mozojotzen, kantatzen, dantzatzen, antzesten. Gero egia da, 18 urtetan ikasketak alde batera utzi nituelarik, izan zela pixka debatea edo galdera, ez da ohikoa ere, 18 urtetan ikasketak utzi eta zure proiektuarekin hastea, pailazo bezala aritzea. Gaur egun, momentuz behintzat, bigarren urtea dut hortaz bizi naizela osoki, eta txikidanik nuen ametsa betetzen, saiatzen behintzat. Pentsa, nik Pontxekin hasi nintzen 11 urte izanen nituen. Kolegioan badakigu nola den, laguntaldeetan integratu nahi duzu. Beraz bazen lotxapuntu bat eta pailazoak azkenan aurren gauzak dira. Ez duen deus egaten, inorrek itzekien. Beraz nuen haste burutan egiten dituela nire ikusgarria pixkat bizi sekretu bat bezala. Eta egun batez hori Porrotxik kontatu nion, eta Porrotxek jantziaren aski da, hori ez da posible. Torriko naiz, Pierre Jartzabal kolegiora, mozojotuko gira biak eta aurkezpen bat eginen dugu. Beraz hori izan zen pixkat ere, behatea Pontx naiz eta pailazoa izan nahi dut eta nire bezaroan ditugun beldurrak, kezkak eta horiek gain dituz, ikusi nuen ajera biziki hona zelat. Salto egitea pixkat zaila, batez ere adinagatik, gero begiratzen duzu eta jatuzu bez da deus, azkenean da pasio bat, beste aktibitate bat bezala. Eta azpada martxan, ebe saiatuko gira martxan azten. Eta hor bat dut, urbileko hor bat, hasieran ez zuena bere izten Joanes eta Pontx pertsona berdina zirela beretzat ziren, bi desberdin. Eta egun batez, ez dakit etxean zela edo ikusi zuen bideo bat, eta ikusten hau ni mintzatzen, eta gero bat ziren Pontxen irudiak. Eta erraten dugu bere amak, badakizu nor den, neri begira, Joanes bezala, eta bai, Pontxen aita. Irringarria iruditzen zait ikustean, nola aurrek ez dakit zelotura egiten duten haientzat. Hora antzerkian ikuste dute Pontx, bukatzen antzerkia haientzat filmak segitzen du eta Pontx joaten da etxera, dutxatuko da. Haientzat badu Pontxek bere bizia, beraz hori da niretzat gauzaik politena, gertatu dena hola azkena hori ditzake.